senarroiak ez izun plazer askorik eman orduan. Ez. Orduan, noiz etorri izan zuretzako plazerra eman zizun lehenengo sexu harremana? Behar bada lehenengo pareja eukin neuenik bananduta gero. Pareja bat eukin neuen, eta bai, disfrutatu neuen pila bat. Zer deskubritu zizun? Beste mundu bat. Beste mundu bat. Sexualmente beste mundu bat. Osea, nik sota kaballo irrei, neure eskontzan eukin neuen. Sartu tatera, sartu tatera. Ize. Ati ezabaldu, ati esarratu, esaten noa. Gauza askotara ez. Eta bananduta gero, zer deskubritu zizuten? Modu askotara dauzela, sexu asko eta sexu diferente, sexu kalitatea, batzutan, ez da zetan penetraziorik egon, ez eta hitz egiterakoan bakarri bai, sentiduten hitzen beste persona bat, sentiduten hitzen neure balorra, beste baloratzen, eta gauze pila bat, zabaltasun gehiago, askoz zabaltasun gehiago. Gerora etorri zitzaizkizun beste maitaleon asko? Bai. Danak ez dizizen honak, Bai, eukindot rollos, ez da ondo ikusten igual, bai, rollos de... Gau bateko rolloak. Eukindot, ya está, igual, afari bat edo jai bat eukin, eta enrollatu, lauko patxugaz badakizu zer gastatzen da, baina, bueno, eta eskara larrentereu, baina, bueno, joan da. Zergatik ez da ondo ikusten hori? Zergatik diozu? Bueno, ni pai. Se pasillate. Eta disfrutatu duzu? Da disfruto indot, gainera. Baina, bueno, a ver, ez da zinez duten. Nire edadeakin olako gauzek eukitea. Ez da ikusten. Uste duzue sexua jubilatu egiten dela? Ez. Egiten da adin bat non... Ez. Ez daukagu sexurik? Nik uste... Nik uste dut ez. Bueno, nik esan daiket, nik residentzi baten itet lana, eta, hombre, ez daude anulauta sexualki. Osea, igual badauzkete beraien gauzak, dementziak eta hori, baina deseo sexuala... Osea, karo, ez dute galdu. Pentsetan dute, izango litzatekela niritzako zoragarria, mantendu hau desioa, deuek, neu joan arte, hile arte. Eta badakizuz, bebai zer, edadeak, urteak pasatzen direz, eta gehiago soltaten zara horren buruz. Eta sexu hobeagoa dator orduan. Bai, batzutan bai, sabi? Zergaitik ez. Batzutan bai. Gauze batzuk ez da bize igual funtzioetan ondo, baina beste batzuk hobeto. Zahartzea orduan zuretzat ez da arazo bat izan sexurako. Ez. Goaz oporretan, eta ia zer pasetan dan, ia zer estan pasetan. Ni ez dakit, txiko, si voy atrayendo la lluvia o qué, pero... esan gure dut, ni nauela zabalik gauze askotarako. Eta hil arte izango da horrela? Uste duzu? Ojalá. Ez? Segaitik ez. Nik ere nahi dut. Nipe bai.